Te presentamos una nueva locura de Telepizza, porque hay que estar loco para ofrecerte una pizza mediana por solo 4,95. Aprovechate de los martes locos. Telepizza. El secreto está en la masa. ¿Será eso? Unaigaz frekin, bueno, una historionak, gaur garaipen handia, ba, talde bat ere erreixa ez den espainoaren aurka. Bai, bueno, ba, eskerrik asko ez, nik usteet merezitako garaipena, eta bueno, oso pozik ematen digun lasaitasunaren gatik ez, nik usteet, bueno, ba, taldeak badarama hilabete bigarren bulta honetan, bueno, ba, gauzak ondo eginez, ondo kompetitzen, kontrario zaien aurka, eta bueno, ba, horko hiru puntuekin badira ja lehenengo bueltako zenbakiak puntu bakarra partido hoietan da orain, ba bueno, baditugu 5, ez da, eta bueno, horrek bueno, pixka bat suposatzen du hemendik aurrera espero degula gauzak hobeto joatea eta bigarren bulta honetan hobeto kompetitzea, ez? Eta oso pozik ba ematen digun batez ere esan dizu danatik lasaitasunagatik, ez? Nik uste dut behar genula, ba liga honetan azkenean puntuka ba bueno, pausuak ematen dira, baina bueno, futbolan garaipena lortuta eta hiru puntu eskuratuta ba saltoak sailkapenean handiagoak dira eta momentu honetan haizea behar genuen, garaipen hori behar genuen pixka tarna sartzeko, lasaitzeko eta hurrengo partiduak ere ba, lasaitasun puntu horrekin ikusteko, ez da nik uste oso pozik taldea sentsazio honak ematen ditulako, ondo kompetitzen dulako, pozik golengatik, ba, gaur agian ba, beste partiotan falta izan zaigun suerte puntu hori ere eduki dugu, ba, gaur barrura joan dira eta ba, horrek ere azkenan hiru huts, ez? Kostata sartzen genuen gola eta gaur hiru sartu ditugu. Ba bueno, dinamikak berak ere markatzen dituen gauzak, ez? Gaur asmatu dugu eta oso pozik golengatik, porteria hutsa mantentzeangatik eta batez ere lasaitasunarengatik. Komentatzen duzun lasaitasunarekin, hurrengo astean ba bisita zaia izango du Realak, Valentziara bisita, taldea hirugarren postuan dago, ba ez da partida erraza izango. Dudari gabe, liga oso ona egiten ari dira eta talde oso ona daukate, oso konpensatua eta oso kompetitiboa, ez? Bueno, nik uste gurera begiratu behar degula, gu momentu konkretu honetan nik uste prest gaudela, ja edozein imin egiteko, kompetitzeko, irabazteko, gaur demostratu dugu, demostratu genuen Oviedon, demostratu genuen Atletiken aurka, Levanteren aurka, bueno, ba, kontrario zaiak aurrean eukita, taldeak aurpegia mandu,
beste batutan gutxigo asmatuta, gaur asko asmatuta, eta horrek suposatu puntuak, hiru puntuak ateratzea, eta alde hortatik, ba, lasaitasun horrekin partidoa, astean zehar partidoa prestatu, eta konfiantza horrekin ere Valentziara joan, ba, bueno, intentzio guztiekin partidoa irabazteko. Eguzkin emeekin, bueno, eguz, zorionak gaur garaipen handia Espainiaren aurka. Bai, egile esan guztua atatako hiru puntukin, taldik lan handi egin du, eta ezkerrak ja berezi genuen eta bergenun garaipen hau, hasi que oso guztua. Gaurko hiru puntuen lasaitasunakin, urrengo astean, ba, bisita zaila, Valentziari. Bai, zaila da, baina bueno, erakutsi dugu gaurre bai ozein ekipo irabazti dakeula, ez die hiru puntu bakarrik izen, askoz gehiago da, bai motivazio aldetik da, bai gogo aldetik, hasi que nik uste resultatu ona ekarriko deula eta hiru puntukin etorriko galatxa.